Iruñeko udalak euskararen ordenantza onartu duten Navarra Sumaren eta PSN-ren botoekin 1997ko euskararen ordenantzaia osorik berreskuratu du koalizioak. Nafarroko 104 herrik bat egin dute aurten klima eta energiaren alkatetza hitzarmenarekin. Segurtasuneko dispositiboa aktibatu da arratsalde hontan abian jarriko den 2020ko lehen xabierraldiaren aurrean. Iruñeko udalaren eta bere sektore publiko instituzionalaren eremuan euskararen erabilera eta sustapena arautzen duen ordenantza behin betiko onartu du udalak, Navarra Suma eta PSN-ren taldeen aldeko botoekin. 2019ko euskararen ordenantzak herritar gehienak diskriminatzen zituela iritzi dio PSN-ek eta horregatik bozkatu du alde. EH Bilduk eta Geroa Baik aurka bozkatu duten. Udalaren esanetan dagoeneko onartuta dagoen ordenantza berriak 1997ko araua berreskuratzen du, indarrean dagoen legeriara egokituz eta haren edukiak Iruñak eremu mistoan duen kokapenara arautuz. Lan deialdi publikoetan euskara eskakizunak ezartzeko garaian lanpostuak lortzeko berdintasun printzipioa lehenetsiko duela adierazi du Navarra Sumak Iruñako udaleko osoko bilkuran. Nafarroko 104 herrik bat egin dute aurten foru exekutiboak koordinatutako klima eta energiaren alkatetza hitzarmenarekin. Horrek helburu du negutegi efektuko gasak murriztea eta aldaketa klimatikoari aurre egiteko amankomuneko ikuspegia ezartzea, txirotasun energetikoari aurre egin eta hala tokiko ekintzetatik munduko ekimenarekin bat eginez. Erabaki horri esker tokiko gobernuek helburu hoiekiko erantzunkidetasuna hartu dute, klina Nafarroko aldaketa klimatikoren ibilbide horria ere betez. Ekimena halaber Life Nadapta proiektuan kokatzen da. Hau da, eskualde batean aldaketara moldatzeko politikaren ezarpen koherente, integratu eta inklusiborako bidean Nafarroa. Proiektu horrek ekintza finantzatuko du Nafarroko gobernuarekin batera. Alkatetza hitzarmena klimaren eta energiaren aldetik tokiko ekintza bultzatzeko hirietako eta herrietako mundu mailako mugimendurik handiena da. Une honetan, 60 herrialdetako 10.033 udalerrik dute hitzarmena sinatua. Herri horietan oro har 318.469.450 pertsona bizi dira. Gaur arte atxikitako udalerrietan 486.973 biztanle bizi dira, hots Nafarroko biztanleriaren 76,7%, Iruña barne, aurrez atxikitako bakarra. Laster konpromiso udalerri gehiago hartuko dutela espero da. Hona hemen orain arte sinatutako 104 udalak. Abartzuza, Aberin, Oibar, Allo, Alsasu, Andosillas, Ansoain, Agoitz, Arakil, Aras, Arbizu, Arguedas, Arroiz, Arruazu, Artaxoa, Artazu, Azagra, Bakaiku, Barasoain, Barbarin, Baztan, Bera, Perbintzana, Berriozar, Biurrun Olkoz, Burlata, Cabanillas, Caparroso, Carcastillo, Caseda, Castejón, Galar, Zendea, Oltza, Zendea, Corella, Cortes, Di Castillo, Dona María, Donestebe, Eneritz, Ergoiena, Eslava, Lizarra, Esteribar, Etxarri Aranaz, Etxauri, Eulate, Esprogi, Falces, Gesalatz, Iguzkitza, Irañeta, Irurtzun, Iturmendi, Lakuntza, Larraga, Lekunberri, Leotz, Lesaka, Lezaun, Ledea, Lizoainibar, Lodosa, Los Arcos, Irunberri, Mendavia, Milagro, Muriño el Fruto, Noain el Ortzibar, Olasti, Herriberri, Oloritz, Orisoain, Oteiza, Iruña, Azkoien, Pitillas, Gares, Puiu, Ribaforada, Jaiz, Zangoza, Santa Cara, Sartaguda, Tafalla, Tebas, Muru, Artederreta, Tirapu, Torralba del Río, Torres del Río, Tutera, Tulebras, Uarte Araquil, Ultzama, Unzue, Urdiain, Urroz, Aranguren Ibarra, Eguesibar, Baltierra, Viana, Alesbes, Atarrabia, Bilatuerta, Esa eta Ziordian. Klimaren eta energiaren aldeko alkatetza hitzarmena sinatu duten udalek
Batetik konpromiso hartu dute CO2 isuriak eta bestelako berotegi efektuko gasak gutxienez 40% murrizteko 2030 urtera bitarte. Bigarren, erresilientzia areagotzeko konpromiso hartu dute aldaketa klimatikotik eratorritako inpaktuetara egokituz. Eta azkenik, konpromiso politikoa tokiko ekintza bilakatzeko ardura hartu dute, tokiko ekintza planak eginez eta ezarpenari buruzko txostenak aurkeztuz. Zehazki hitzarmena sinatu duten tokiko erakundeko osoko bilkurak erabaki hartu eta 2 urteko epearen barruan klimaren eta energiaren iraunkorraren aldeko ekintza aurkeztu beharko dute. Jorratu nahi dituzten ekintza gakoekin. Planean, erreferentziazko 2005 urtea isurien inventarioa eta arrisku eta ahultasun klimatikoen ebaluazioa jasoko dira. Horren guztiaren helburua da Nafarroako tokiko erakunde gehienek klimaren eta energiaren inguruan foru komunitatearen eta Europar Batasunaren konpromisoekin erantzunkidea den politika bat egitea. Lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publikoko eta barneko departamentuak segurtasuneko dispositibo oso bat aurreikusi du 2020ko Xabier-aldien aurrean. Hain zuzen ere, asteburu honetan eta hurrengoan egingo dira. Foruzaingoak operatiboa abian jarri du atzo arratsaldetik aurrera, Erriberako herrietatik Xabierrera egingo den lehen ibilaldiarekin batera.